digitala den ikerkuntza izeneko jardunaldia aurkeztu nahi dugu. Gurentzat gai estrategikoa da, online unibertsitateko sorkuntza prestatzen ari gea eta ODD ikerkuntza importantea da eta ikerkuntza hori bideratu nahi dugu ingurune digitalera. Ingurune digitala gainera garrantzitsua da hiru arrazoiengatik. Lehenengoa lurraldetasunagatik aukera ematen digu mugaz gaindiko harreman bat garatzeko. Edikude perspektiba horrekin jarraituz gainera aukera daukagu unibertsitate diferenteen arteko elkarlana sustatzeko eta azkenik gainera garrantzitsua den aditu eta unibertsitateen arteko lana egiteko. Eta gero, jardunaldiak begira, egiturak hiru momentu izango ditu eta planteatzen dugu elkarrekin ikasteko eta elkarrekin sobesteko aukera zela. Lehenengo momentu batean Victoria Nashek azalduko digu Oxford Internet Instituteen kasua, bigarren ezagutuko ditugu Euskal Herriko Unibertsitate ezberdinetan aurrera ateratzen ari diren ikerketa ezberdinak eta azkenik euskal gizartearen erronka eta beharrei buruz hitz egingo dugu administrazioko eta beste eragile batzuen arteko elkarlanean edo elkarsolasean. Beraz, gonbidatuta zaudete eta etorri.